Pensando Costín de Zarela, voto tan Zarela y Ubarren de bota Zarela a buscar tu edad, ¿ves? Hori esaten hori esaten da. Bai. Esaten da, ez dakit egia den. Ez dakit nik hori ez dakit. Ni ez dut zeteka sortuko esatera hori. Bai, kontrastatuta daude botuak eta lehenbiziko bot zerrenda bozkatuena izan zela Alderdi Sozialistarena, bigarrena ENVrena, eta hirugarrena. Bai, bigarrena ENVrena, baldin eta boto nulo guztiak ENVren esku ipintzen baldin badira. Osain, eta hor beti guke behitzat, orain arte behitzat... Hori zalantza jartzen dut. Ez, nik orain arte egin dugun azterketa errepikatuko dut. Ni behitzat beti, eta alderdian gondun denean ere egiten duen azterketa zen, beti denik egon dela boto nulo tekniko bat, hauteskunde datorrena. Eta orduan, nik uste dut, ez dakit zehazki zenbateko izan daiteken, baina nik daukada pertsezioa Gipuzkoako boto nulo teknikoa beti denik boto batzuk gora bera gertatzen dena Gipuzkoan, batzar nagusietako hauteskundeetan, horiek boto nuloei heldu ezkero, segurunez hor ANV-ek izango dituzkela Euskal Alderdi Jeltzalea baino guztiago gutxiago. Hori da niri iruditzen zaidana, niri daukadan perspektiba, edo zen kasutan nien izateke sartuko polemika horretan. Nik ez dut duena da hemen egiten direla askotan baizpenak oso erraz, eta egiten direla estrapolazio batzuk agian egokiak ez direnak. Nik onartu izan dut hasieratik Ezkerra Abertzaleak oroa Euskal Herrian eta nagusiki baita ere Gipuzkoan gizarte ikuspegitik oso garrantzitsua daukala, eta orduan garrantzi horri hori onartu eta gero, esate duzu, gero egia da, ordezkaritza hori ez dela posible izan erakundetara eramatea, eta hor dagoela ordura bat eta nagusia, eta hori dela alderdi politikoen ondorioa, horren mudeak eta guretzako betzen, eta hori horrela izanik, esate duzu, hor badago giza talde oso importante bat, gitarre talde oso importante bat Gipuzkoan, ordezkaritza egokia izango zuena datorren egia. Hori, zako objetiboa da. Zer egin dezakezu justizia egiteko, edo zer egoteko, zer egiteko presa hori? Gure kompromisoa orain arte izan da eurekin elkarrizketa finkoa mantentzeko. Eta estrukturatu egin dugula, datuzen lau urteetan, elkarrizketa bat haien eurekin. Hori izan da gure kompromisoa. Horrek ze definizio izango duen, eurekin hitzartu egin bako dugu. Baina guretzako kompromiso sakonena da elkarrizketa mantentzea dena. Zergatik, hortik aurrera eman beharreko urratsak, ez direlako oso errazak, batik bat parte hartzearen ikuspegitik. Hori eurek ere onartu ziguten. Eurek daukaten perzeptzioa eta eurena da, ez nirean, eurena da. Udaletan egon zitekeela formularik parte hartze hori bultzatzeko, baina batzar nagusietan hori oso komplikatu dela, euren ikuspegitik. Orduan, guke hartu genuen konpromisoa nagusik izan zen, elkarrizketa iraunkor bat bermatza. Hori izan da, orain arte jorratu dugun bidea, eta nire gaur hori egin dugu.